Ja zeharko garren domeki. Gaurko evangelioaren paraborik ezagunetakoa entzun dugu. Erronka egiten dizkun parabola. Marionaren parabola kontaketaren hasiera gaur egun fedunen askok gure buruarekin egiten dutxagun galdera dago. Zer egin behar dut, ondaretza betiko bizitza jasotzeko. Jesusek zuzenien erantzuten da ordez. Lege maizua idaztunen eta bere bihotzean begiratzen dagoa. Maitatu egizuz jauna zure jankoa, bihotz bihotzez eta labururkoa zeure burualez. Samarriar onaren parabola ez da kontaketa ederra bakarrik. Iuri zuzendako galdera bihurtzen da. Nor da nire lagun orkoa? Nor maitatu behar dut? Hitzez eta egitez. Jesusek erdigune aldatu erantzuten dau. Lagun orkoa ez da bidien migaz topez egiten dauana bakarrik. Erabakia hartu eta arruki zurretzen natzakona baino. Beste guru juduen txarto ikusitako atzerritarra zan. Samariarra da gelditu, errukitu, urreratu egiten dana. Zauriak sendatzen dutzana. Besteren sufrimentoa bere gain hartzen dagoana eta zaintzen jarraitzeko konpromiso hartzen dagoana. Eta urrutun bat egiten dago benetan maitatzea zer da argi eta garbi irakusten duzkun irudia da. Deuteronomio liburuko lehenengo irakurgaian funtsezko zerbait gogoratu deaku. Hankoikoa eta lagunurkoa maitatzeko agindua ez da urruniko, beste ezina. Eskura dozu eta jaunaraitza zuen hauan eta bihotzean, hau da. Hangoikoak ez duzku ezin eskorik eskatzen. Begi errukitzuez begiratzeko bestearen oinazea entzuteko eta konpromitetzeko eskatzen duzku. Bigarren irakurgaian, Kolosarrai idatzeteko gutunean Jesukristo jangoikoaren ageriko aurpegia dela esan jako. Gauza guztiak gurutzean, adizkidetzen dituana. Darengan agertu jaku sufrimentuaren aurrera. Egin ordez, gelditu egiten dan, dana emoten eta salbatzen dauan maitasuna. Norbe, dei egiten jakun maitasun zehatz hori bizi da egun. Ez gagoz Jerusaletik Jerikora dagoen bidean, eta ez dugu bide hartzean inor zaurituta aurkituko. Baina bai aurkituko dugu guzala bakarri dagozan pertsonak, zaitasuna jarratzen adidiran. Auzotarrak sufritzen dagozan familiak, ahaztuta dagozan nagusiak, edo nora ezean dabiltzan gaztiek. Gazdera ez dalako horrek gure laguntza merezita bendala ez. Gure bihotza Kristoren, bihotzaren antzekoa dan, ala ez baino. Jesusek azkenien, argi eta garbi dinozku zoaz eta egin zuen beste horren beste. Palabra ulertzeaz gainera, bizitzea da kontua. Entzun barri dugun hitz hau ez daitela gure belarretan geratu. Bihotzera heldu daitela eta rokizko egintza zehatz bihurtu daitela. Jaunak emon digula bere espiritu, benetako samaria izan gaitezen gure munduan. Hoi jainko, oker bidean dabiltzanei, zeurea egiaren argia agertzen dutzezu, bide zuzenera bihurtu daitezen. Eizu, euren burua kristautzat daukienek, itxi dagiala izen horregaz bat ez datorren guztia, da beri izen horri dagokiona. Lehenengo otoitza jangoikoak esten dau. Oker bidean dabiltzanei, zeure egiaren argia agertzen dutzezu bide zuzenera bihurtu daitezen. Irudi honek erabea biblikoa eta teologiko bat islatzen dau. Jangoikoak ez dauz, desbidetzen diranak abandonetan, baizik eta hitzaren bidez itzultzeko argia eskantzen dutze. Zentzun horretan otoitzak zuzenean bat egiten dau domek honetan entzundako lehenengo irakurgaiagaz. Han agertzen den hitza gertu dagoala, hauan eta bihotzean, bete ahal izateko. Evangelio ez da urruneko ideal bat baizik eta gida hurbila zehatza, eguneroko bizitza argitzen dagoena. Bigarren partea otoitzan eskatzen dugu geure burua Kristina deitzen dugunok, Kristoren imitazio leiala egin daigula. Eta harengandik urrutzen gaituen arguiatu daigula. Lukasen evangelioaren mami ondien agertzen da. Jesusek Samariaren parabolaz lagun urkoa maitatza betirako bizitza. Oinordetzen hartzeko bidea dela erakasten dagoana. Kristina hau izateak, etenbako bihotz barritzea dakar. Ez da nahikoa izenagaz. Errukian, kompromiso aktibo bat behar da. Begitu jauna, otoitzean diardoan ereitzaren doai
Eta izu, horrek hartuko da besan feunak gero eta santuagoa izan daitezela. Otoitzonek komunidade leza aurkezten dauela izan. Ez bere merituetan oinarritzen dana, baizik eta bere eskaintzak apaltasunez horatzen dagun zana. Jangoikoaren onarpena fiauz begitu ditzak, jangoikoaren arreta onbera eskatzen dau. Zaharreko sakrifizietan bezala. Elizaren doaiei barriz, azpimarratu egiten dau komunidade osoa dala, poblazio horretan parte hartzen dagoena. Otoitzean bigarren zatiak doai horrek gero eta santuago izateko nahi adirazoten dau. Hau da, jangoikoarentzat atseginak izate. Ez bakarrik kanpoko arrukiak gaitik, baita ordezkatzen da bela gaitik bere bizia, emoitza personala izen, inogazko koherentziagaz. Ziklo honetan irakurgaia dagokienez, otoitzonek fede aktibo eta arruki horretarako deia indartzen da. Evangelian samariarrek ez dau burtsarik eskaintzen tenpluan, baina benetako maitasun sakrifizio egiten dau, behartzoa hartatzen. Dute abilen gizakia zerroketurik Virginia handi jaio zen. Urutzean hilek betiko horiotzatik atara gaitu, eta hien artetik biztuzik betiko biziaren jabe egin. Urtean zaharreko domekako bigarren prefazioa, salvazio misterioa. Prefazio honek evangelioaren bihotza aldarrikatzen dau. Jangoikoak kristorengan erroki utzez egin dauen salvezio plana. Gogora zoton dezku gizateriaren galera ikusirik, aita ezala azola bako geratu. Baizik eta bere seme bialdu ebala. Ama Virginiaren gandik sortua. Urutxetik pasau eta berpizkundeaga zeriotza garaitu ebana. Jesusen historio osoa aragitzen danetik paskugunera arte. Pekatutik gu errezkatzera, eta beterako bizitzaren ateak edegitzera bideratuta dago. Hau ez da abstraktua, konkretua eta pertsonala baizik. Hangoikoa gure bila, atera da, sendatzeko, altzatzeko eta bizitza barria emoteko. Domeko honetan, Samarionaren parabola entzun dugun honetan, Samaria hori Kristoren beraren irudia dela jakiten laguntzen duzku. Bera da gure zaurien gainean makurtzen dana, zaintzen gaituena eta bere leizaren esku usten gaituen sendatzeko. Hangoikoaren errokiak bide egin dau, Jesusengan eta Eukaristiak eraldatzen dauan maitasun misterio horretan sartzen gaitu. Prefazio honetan eskerrak emonez salbau izan ondoren, beste entzako salbazio tresna bihurtzen dan bizitzaz erantzuten konbidatzen gaituen. Gure mahaian jarraitu gaituzu jauna, egizu, misterio honetan parte hartzen dugunok bakoitzaren sendotu da dadila gure salbazioaren emuitzen. Pertsonek Eukaristiaren dimensio transformatzailea nabarmentzen dau. Doai santua jaso ondoren, salbazioaren frutua gugan eskantzen da. Ez da soilik berehalako elikagai espirituala. Iztideu bizitzen ondori iruankorrak eragin behar dago, zan errealidade baizik. Emaitza hori kristoaz apurka osatzen da. Zatutasun onditzea, fedea eta karidadea heltzea. Sakramentuan sarri parte hartzeak eutzita, salbazio zentzun dinamikoan ulertuta. Jasotako graziari gure existentzia frutu emoten usten deutzagun inean egiten da. Otoitxau aldarean egiten dana eguneroko bizitzan, gauzatzeko erregu bihurtzen da samariarrak. Salbazio frutuak. Hori gorpuzten dago, bere erruki aktiboak beldutzeko eta zaintzeko gaitasunak bizitza eraldatu erakusten dabe. Otoitzak gogora zoten duzko Eukaristia ez dela ekintza izolatu bat. Evangelioaren arabera, bizitzeko bultzara bat baizik. Holan komunino sarriak barrue bizitza indartzea dan. Jangoikoaren baitasun aurkiaren lekuko lez, bizitzera bultzatzen gaitu. Aste hon izan.